Noiz nahi badegu tentua, gora atletik beti izan da, bihotz barruko kantua. Atletik ez da bakarrik klub bat, edota futbol kontua. Atletik dugu herriko zati, ta herriko sentimentua. Ta herriko sentimentua. Zerrik asko eta ongi etorri gaur Segurako Atletikeko zorroztari primeren inaugurazioa etorri zareten guztioi. Atletik taldeko ordezkariak eta baita lehen taldeko jokalariei, Markel Susaeta eta Mikel Valentziaga, Atletikeko peña, atletik zale guztiak eta ekitaldi honetara etorri zareten herritar guztiok. Atletiko Zorroztarri peña 2012ko irailean sortu bazen ere, betidanik izan da seguran atletiken jarraitzale ugari. Ikusi besterik ez duzue 1993an atletikek liga irabazi zuenean zenbait herritarrek herriko frontoian atera zuten argazkia. Samame zaharrera ere urtero joan izan da jendea hemendik. Oraintxe bertan, Zorroztarri peña 112 bazkide osatzen dugu eta edonor izan daiteke bertako kide. Bada ordea gaur hemen egoteko ilusio zegoen gure peñako atletik zale amorratu baten falta. Santa Engraziko Jose Manuel Ormazabalena hain zuzen. Biok 40 urten joan ginen Samamesa, lehenda biziko aldiz, 1974 joan ginen, 40 urten segidoan joan ginen, baita txampioneko partidua ikusi genduan, Galatasarayren kontra, oain dela 16 urte, uste zala, eta oain animatzen ditut, Susana eta ari, urren aberjuten gana. Memoriz egin euskaren alineazio gara hartako aztean, Lezama Arketa Ozeja, Berto Lortiz Nando, Iriondo Escudero Zarra Parizo Gehiza. Claro, segura da, Gipuzkoan dauna, habitante edo biztale mailan atletik egin dauna da. Habitante proporzioa. Eta orduan hori kontatu girenik ezantzio horrek zimarrik. Zuek nolatan Gipuzkoako herri algongo txiki bateko eta nolatan zatean, baina atletik zalek eta zantzion, ni motikoan itzela, eta horrekin bukatzen dut, ni motikoan itzela ez da beste egin zuten, Jesucristo Franco eta atletik. Zorroztarri peñaren izenean horregarri bat daukagu Jose Manuelen familiarentzat. Samamez zaharrera azken aldiz joan zireneko argazkia eta Santiago Ormazabal bera nahia igoko da bera jasotzea.
izaten Gipuzkoaran beharra. Goie bati badauztatio. Atletik goie bati bada hau. Eta zemazate Gipuzkoara? Iraola. Aduriz? Aduriz. Hombre. Gola zartzen Gipuzkoarrak. Gabilondore bai. Hori zartzen da hori lehazia, hemengoa, Gipuzkoarra. Hemengo neguzik dana. Esan didate berso txiki bat, kantatzeko bihotzetik. Gehiago ere entzun goituzte, hemen gorregen atzetik. Zuek errezatu eiten dezue, zale zeraten aldetik, lenda biziko jangoikoa da, eta urrena atretik. Zeinen zaleak zeraten zuek, hauek esan da badakit. Inoiz edo behin segitu ere bai, agian telebistatik. Hauek animo behar dutenez, ta maite denez atletik. Txampiontxera joango dira, zuen otoitzaren gatik. En